Eta udal hauteskundeok irakurketa zabalagoa ere badakarte. Hasteko, Xabier Madariaga, Paris, sozialisten zigorra baieztatu egin dela. Bai, Holanden sozialistek kolpea eman dute eta kolpe hori noraino iristen den ikusteko ordu honetantxe komunikabide guztiak kontaketa egiten ari dira. Eskuinera pasa diren herrien kontaketa. Eta tartean dira urtetan eta urtetan ezkerrarentzat simbolo herri izan diren batzuk. Baita ere, Holanden gertukoak alkate zituzten herriak ere. Gaurkoan hauteskundetan frantsesek Hollande zigortu dute eta analistentzat jada Hollande eszenariorik eszenariorik txarrenaren aurrean daude jada. Gobernuan aldaketak espero dira eta badira lehen ministroaren beraren dimisioa bihar bertan baztertzen ez dutenak. Eta bien bitartean, badakizue ultraeskuinak marka guztiak hausten dituen bitartean. Lehen datuek diotenez beste 3 alkatetza lortu ditu Lepenek. Eta baliteke Fronte Nazionalak nahi beste udalerri ez lortzea, baina ela ere oposizioko pisuzko indar bihurtuko dela argi dago. Eta garrantzitsuena edo kezkagarriena dena 2 hilabete barru izango diren Europarretarako oso egoera onean uzten dituzte hauteskunde hauek Lepen.